Ber, zentu dien zuen izenak? Neri Andoni. Neri Akeba. Neri Unai. Neri Aitor. Eta zertarako xeri zari hemen? Grabetako. Ze guro zu grabetia, entrevista hon bat? Bai. Bueno, a ber, ze musika guztieta gatzu zu entzutia? Zukarrak. Azukarrak. Ehatxe azukarrak, Azukarra da hona. Ehatxe azukarra? Eta besteik ez duzu entzuten, bakarrik hori? Ba, nik batzutan ertzainak. Eta txirrimiri eta txirribiton eskatu guztetan? Neri bai. Basuria. Neri bai. Eta zein da gixen guzteta gatzuena abestisa? Zutagar eta ehatxe azukarrak. Eta euren abesti bat? Edo txerri eta merrina. Pintxo, gure txangorra da eta pintxo. Ezatzen duzu zuen Norton? Norton ezagutzen duzu ehatxe azukarraren abestu da isa? Ez. Bueno, berdin da. Eta zerbait abestuko zu, ez da? Holan ondo urteteko. Zer kantako bidazu doin? Jo, ez dakigu. Ja. Venga, bota abesti bat. Zer abestuko. Ehatxe azukarren abesti bat bakitzu zuek? Ben, bueno, a ber, ba, zu kantau ehatxe azukarrena eta zu ertainana, bale? Eta zu egin korua. Ez itxen. Eta nik, barearen ostean datorre kaitza, uda berri, garaio nenak. Aitortzen dut, ebizita baino lehenago, gezurrik esan eta aitortzen dut. Joe, ez jaztu inaz. Bale, ezkerrak asko. Eta besti xasin da? Arrozali. Lai, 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 arrozali. Lai, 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 arrozali. Lai, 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 arrozali. Zatoz gurekin, bai, bai, bai. Zaldiko, maldiko, trankatan. Zaldiko maldiko trakatan, gu ere beltzan trakatan. Lai, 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 arrozali, lai, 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 arrozali, lai, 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 arrozali, zatoz gurekin, bai, bai, bai. Etxeko katuak morro miau, etxeko katuak morro miau, etxeko katuak morro miau, gukera beti miau, miau, miau. Hora inago, Ramon!